Egunon guztiei eskerrik asko etortzeagatik, gaur gure lehenengo prentsaurreko honetara, gure inaugurazio filmaren inguruan. Eguna iritsi da, gaua iritsi da, gauaren gaua iritsi da, gau beltza, gaur gure 36. edizioan, badakizue, gainera aurten bereziki indartsua izango dela, atxaldea eta gaua izango dira, lehenengo inaugurazioa, Kursaal areto handian eta jarraian 11:30 aurrera Antxokizarrean Halloween gaua, gau beltza gaua ospatuko dugu baita gonbidatu desberdinekin eta baita ere bi filmak botatzen. Baina gaur, gaua aurkeztera gatoz, Paul Urquijoren 3. film luzea, eta benetan guretzat pozgarria da, ohore bat, eta oso pozik gaude, 3. aldiz, Paul eta talde osoa gurekin izateagatik, eta berarekin daude, gaur eskenatokian, Kursaaleko eskenatokian, taldeko beste kide batzuk egongo dira, baina gurekin daukagu gaur aurkezteko filma Xabi Jabato López, aktorea, Iñaki Irastorza, aktorea, Paul Urquijo, Erika Olaizola, aktorea, eta Ander Sagardoi, ekoizlea, Irusoineko ekoizlea, ekoiztetxearen ordezkaria. Batzuk filma ikusi duzue, beste batzuk ez, beraz, spoiler handirik ez dugu egingo, hori bai. Badakizue filma estreinatuko dela azaroaren 14, azaroak 14, joango da zinema aretoetara, hori da garrantzitsuena, zinemara joatea. Eta asteagatik, agian Paulekin, ze erronka berriak suposatu ditu filma hau zuretzat, zure 3. film luzea. Lehenik eta behin plazerra hemen berriro gotea. Ohorea, gainera inaugurazioan egon eta Kurtsalean hain handi aurkeztea ez, pelia. Niretzako kasu honetan izan da, 3. filma, gauean murgildu gara, horrek dauzkan zailtasunekin, ez? Gauean rodatzea, gaina ni beti lokalizazio erreletan rodatu nahi dut, gure Euskal Herriko txoko ezberdin eta magiko horiek erakutsiz, eta gauean grabatzeak hori zailtasunak ekartzen ditu. Gainera otsaian grabatu genuen, otsaia martxoan, imaginatu ez duen berorik egiten, eta kasu honetan Euskal Herriko leyenda ilunenetan murgilduko gara, eta niretzako iluntasun horietan dauden argiak bilatu nahi izan ditut, ez? Orduan alde batetik bada beldurrezko pelikula bat, bada fantasia iluneko pelikula bat, baina bere momentu emozionante eta ederrekin, ez? Bai pertsonaien egoeretan, bai erakutsiko ditugun niretzako euskal mitologiako egoera pertsonai akelarre epiko horiek. Filma oso korala da, antzeslei dagokienez, beraz, gustatuko litzaidake, bakoitzak kontatzea, historio koral honetan, zuen papera, zuen harremana baita ere beste gainontzeko pertsonaiekin, eta nahi baduzu, Erika, asteagatik, venga. Dano gaude, janitan amo, arrastan ekartzen. Dano gaude nolabait konektauta katxalinekin, ez da, beha da zentrue, eta nire pertsonaie da Maritxu, kontu nukita, 17. mendien daulako kanta historia hau, pelikula hau, eta garai hartan da hor represio eta guzti horrekin, esan dezakegu nire pertsonaji datorrela pixkat, prezio hori pagatzeko prest daoz, bere barruko deseuek eta bulkadak aratago ematen dute, ez? Nolabait akzio hori ekartzeu eta arrisko hori hartzeko prest dagoen pertsonaia bada, eta ez dakit nola hitzeitean hitzein gabe, ez? Asko baino, espiritu hori izango nuke dakarkiela Maritxuk, ausarta, indartsue, eta
bueno, beak ja indu bere elekzioa eta prest dao. Iñaki, zuri tokatu zaizu ordezkatzea hiru sorginak, Elena Irureta eta Nega Barain ez daude gurekin, baina... Bueno, kanpoan esaten dute sorgina garela, 3 emakumeok, eta behar bada bai, behar bada ez hainbeste, edo ez dakiz zer. Baina, seguru nago hori bai, herriko 3 emakume sendo garela, eta elkartzen garela, hori, arropak garbitzeko aitzaki horrekin, beste gauza askotaz hitz egiteko, eta epoka edo garai gogor horietan, aski izateko geronen artean, ezta? Eta hor hasten gara eta ezagutzen dugu Juneren pertsonaia, gerturatzen denean gure gana, eta hor hasten da, Paulek kontatu nahi ditun ipui horiek edo kontu horiek hasera, eta, bueno, hortik eramaten gaitu, bidean gora eta bidean bera, eta kontakizun eder bat uste dut dela pelikula bera, eta gau iluna izan arren iruditzen zait pelikula honek argi asko piztuko dituela. Eta hori espero dut, eta jendeak gozatuko duela baita ere. Azkenen nik uste dut pozik ateratzen zarela pelikulatik, naiz da gauza gogorrak ikusi, eta beste batzuk oso ederrak baita ere, eta azken baten, ez dakit, askatasunaren badago estanda bat, eta, bueno, horren zean ateratzen zea, azken batean oso baikorra dela uste dut, eta garai hauetan bizitzen ari garen garai honen ispilu bat ere badela. Eta zer pentsatua, zertaz hitz egina izango duela pelikula honek. Pelikula ikusi eta gero ateratzen denean jendeak nahiko duela hitz egin bere lagunekin edo bere hori espero dute. Eta zuri tokatu zaizu gizonak, ordezkatzea filmeko gizonak. Bai, bueno, zaila da saltzia gauzak espoileatu da, ordo saiatu gona zaber noaino eman dezakedan. Bueno, bestiak argila representatzen dutela esan duten bezala, nire kasuan nik uste pelikula honen argi gutxi representatzen du nire pertsonaiak. Peio da, Katalinen senarra, 17. mendeko senar bat, eta bere kristautasunan sektarioa. Nire lana izan da bai pixkat aurkitzea, iluntasun horren barruan gizakia aurkitzea bai. Gizakian bere minak, bere beldurrak, bere zailtasunak, ez? Ez dakit, horreaino uste dut kontatuko dutela pertsonaia buruz. Tandere ekoizpen aldetik, ez dakit zuen txat, agian fantasiasko lehenengo filma izango dau? Zuen ekoiztetxean, izan daiteke? Esango neuke bai, ez. Bai, guk esan dugu, Irusoinentzat erronka berezi bat izan dela, ez? Ekoizten ditugu pelikula, baina egia da Paule bultzatu baitu lapur bat amildegi batera, gero amildegian erorita ikusten dozu esarela hitzen, baina amildegira bultzatu baitu, eta orduan erronka bat izan da, zentzu guztietan, uste dut esperientzia polita izan dela ere bai, baina bai, dudabarik, pelikula honek planteatu dizkigu zentzu desberdinetan bide berriak. Pelikula kontatzen du ere bai apur bat bide berrien kontua, eta planteatu dizkigu lan egiteko modu desberdinak, denbora desberdinak, erronka desberdinak, baina uste dut emaitzarekin oso harro goteko moduan gaudela, eta desiatzen publikoarekin partekatzeko, eta Paulek esan du moduan, oso eskertuta, Josemi, Carlos eta beldurrezko aste egiten duzuen dan hori oso eskertuta eman diguzuen espazioatik, presentziatik eta postuatik ere bai, así que hor gaua polita izango da. La película en general se ha rodado en localizaciones naturales, bosques, baserris, demás, que tuvimos que atrezar,
con arte y demás, pero para poder realizar la escena del aquelarre, lo que hicimos fue recrear un bosque en un plató con más de 170 árboles. Y bueno, pues yo quería hacer un poco esa especie como de torbellino, entrada en ese mundo loco, vertiginoso, ¿no? A través de un plano secuencia que iba evolucionando poco a poco, con una coreografía y demás. Para ello contamos, diseñamos el baile, la canción, contamos con un grupo de bailarines que luego fueron quienes llevaron un poco al resto de la figuración, porque hay un montón de gente. Y bueno, pues ese fue un poco el tema. Lo rodamos en un día, porque al ser un plano secuencia, pues requiere o sea, no hay corte en este sentido. Y luego sí que hay una segunda parte en el aquelarre, que es cuando ya se ha, digamos, concluido la invocación, ¿no? O sea, y a partir de ahí, pues ya jugamos más con cromas para poder integrar a Kerbelz, que es la criatura a la que invocan. Paul, ¿puedes lanzar un mensaje al público general? ¿Por qué ir a ver tu película? Bueno, Gaua es un homenaje, por un lado, a todas esas leyendas nuestras de la mitología vasca, las más oscuras, donde aparece Gaueko, ¿no? Ese dios nocturno que representa el lobo, la oscuridad en la que te pierdes, el frío, ¿no? Así como todos los espíritus, fantasmas, deidades. La película recoge un montón de versos, de hechizos, registrados por Barandiarán, ¿no? Es un poco una oda a todo ese universo, así como el de las brujas también. Ese universo también del aquelarre creado por las mentiras que virtieron los inquisidores en el siglo XVII, ¿no? Para reprimir ciertos colectivos, en los que el mayor colectivo reprimido fue el de la mujer, así que hubo más, pero el mayor reprimido fue el de la mujer. Y bueno, es recoger un poco esa tradición también que tenemos al ser la segunda parte del siglo XX, en la que resignificamos la figura de la bruja, y hacer una oda a la libertad a través de ese universo visualmente dantesco, pero muy bello a la luz de la luna, ¿no? Y para mí realmente es un canto a la libertad a través de esa oscuridad, como he dicho antes, y sobre todo es una visión épica de todo ese mundo nocturno. Entonces yo quiero invitar a la gente que vaya a verla en grande, porque realmente hemos intentado hacer una película lo más ambiciosa posible para poder retratar todo ese universo que es parte de nuestro, ¿no? de esa imaginería que podemos encontrar en Goya o en esos grabados de la Inquisición y demás, que creo que es parte de todos nosotros y que yo espero que la gente se vea representada y le inspire y le emocione esa epicidad. Bueno, nik oso numen taldearen oso zalea naiz, betidanik, baina egia da, lehendik ezagutzen dituen leyendak agertzen direla numenen abestietan, eta esan dezagun, biok edaten dugula iturburu beretik. Barandiaranek jasotako leyenda guzti hauetatik, asko zer ez zaharragoak dira, numenek egiten duen bere abestietan egiten dion omenaldia, netzako ederra oso iluna, igual nihilistagoa da, ilunagoa da, nire kasuan, bilatzi dut beste bide batzuk, eta, hori esan aldizut, biak edaten dugula iturburu beretik. Badago detaile bat, hori bai numenena dela ingumaren birauan, ingumaren naukire izu gauarri hartzen diat lagun, larrean belar, zeruan izar, kostanare, horiek denak zenbatu arte, ez zaitezela niganan ager. Barandiaranek esaten du, ama virginia diat lagun. Eta gauargi bada gaueko deidade nokturno bat, paganoa, ez da agertzen delalako zuzko espiritu bat, eta hori hor sartzearena, hori numeren ideia da. Eta hori esan hori nietzako oso ederra da, ez guztiz paganoa egitea abesti hori, eta hori egia da, numeni zordio dela. Eta gainera ustut diska berria atera dutela gutxi barru. Historialarien artean Gaua filma bazetorrela eta jakitean sumatugu ikusmina eta pixkat mesfidantza ere bai batzuen artean kutsu fantastikotik zuri zinemak hainbeste duen ez horretatik nola representatuko te diren sorgineiza, haintza aipatu dituzun inkisizioaren jazarpena. Uste duzu historialariak ere asetuko dituela film honek?
Bueno, nik uste, edozein fikzio inoiz ez duela historialari bat asetuko. Inoiz. Nik uste ez dagoela munduan pelikularik historialariak asetuko dituena. Ze pelikula guztiak denak dira fikzioak, denak dira gaur egundik egiten diren reflexioak, ez? Hausnarketak. Eta nik gaur eguneko biziotik egiten dut. Aparte, nik nahaztu egiten dut, niretzako da poesia artelan bat, aspekto poetikoa dauken artelan bat. Osa, ni nahazten dut alderdi historikoa eta alderdi fantastikoa. Eta ni saiatzen naiz beti, alik eta errespetu handienarekin material hori erabiltzen, nahaztuz eta dauden utxuneak betez. Osa, ni beti saiatzen naiz. Baten batek esan zian, iratin aizkorak ez dira horrela, eta ja, baina ziklope bat agertzen da. Horri buruz ez diazu zer esaten, edo Mari agertzen da zutan, orduan. Hor badago, nik uste beti egin behar dela, lan hori ikusleak ulertu behar du, historialariak ulertu behar du, dela lan bat fantastikoa, eta nik uste saiatu behar dela gehiago bilatzen dokumentaziotik sartu ditudan elementu edo keinu horiek bai, nik uste haienak izan daitezkela, ez? Aurkitu ditzakete elementu asko historiatik hartutak, eta leyenda realetatik hartutak, eta segurazki haiek ikusiko dituzte, beste batzuk ikusten ez dituztenak, ez? Hor joku horietan bere burua ikusi dezaketera batean. Beste lelo bat izan daiteke postergean jartzeko. Historialariak asetuko duen filma, edo? Gutxi gora bera. Besterik, bai. Bai, Mikelek zionarekin segiz, atentzio eman dit Erikaren rasuratu edo tonsura erako iorrazkera horrek. Iruditzen zait, egoal, pelikulako bildurgarriena edo krudelkeria handiena hori izan litekela, ez dakit hori benetan horrela zen, ezkongabeek, hobe esan da, ia horrela eramaten zuten, edo hori nundi datorren? Bai, hori erreala da. Hori ezkongabeak rapatzen zieten burua, eta gero eskontzen zirenean, ja usten zuten hilea luze, baina tapatzen zuten burua gero burukoarekin. Eta burukoa berare representatzen zuen aspekto faliko bat, igual birritan eskondu bazara bi punta dauzka, zentzu historiko horiek saiatu gara sartzen pelikulan, ere bestuariren aldetik adibidez, normalean beti film historikoetan erakusten da oso grisa, oso saturazio gutxirekin, oso kolore gutxirekin dago tradizio hori zinean, eta etzen horrela, hemen jantziak eta direz ziren superkoloretsuak. Eta kasu horretan saiatu gara apunte historiko horiek ere sartzen, nik uste ere ipuin bizio legendario horri ere laguntzen ziolako. Baina, kasu horretan, Maritxuren pertsonaia proposatzen, hilearen aspektu hori erakusteko. Eta, igual Erikak kontatuko dizuen nola izan zen hori. Nik egiak gidoi letu nuen ondik eznekin pertsonajien enekin detaile hori, eta txungo batek eman zin. Irakurri nuen, zeon gidoian egia zen oso markauta, hilekorte hau da, eta nik irakurri nuen, nik hola moztu berden, nik ez, eta zan gaua zan, eta orduan ezin nion inorri galdeu, eta urrungo gunien ja jakinun, nola ingo genuen da hor ja lasaitu nintzen. Baina nik ere eznekin, eta lehenengo hauzik Googleen behitu nun, eta egia hor ja irudilek bazetu zen, eta kriston kontrastie da baita ere erropa horiekin, hilekorte hori, eta nik eznekin zerbait izen zan, eta hor daude gero ja trampak, nik erula holan moztu, baina, ez dakit, gauza horiek igual ez kontatzi ere ondo da, ez? Baina, bai, kriston puntazu edala baita ere, nik neretik itzaitet ez garai hartatik, esan ni aktore bezala, estetika bezala edo oso harritu nindun gauza bat izen zan, eta lehen esate genuen pertsonajien indar hori azpimarratzeularen nik sentitzet, edo ez dakit, bai, ez dakit. Ez dugu hau paitu oraindik, Paul, baina, zue aurreko
filmek bezala, itxegin pizkat hizkuntzari buruz, hizkuntza lana, kasu honetan gauaren lana, euskarari buruz. Bai, bueno, nola berez filma igarotzen da 17. mendean, saretako zonaldean, Urtazubi, Zugarramurdi, oso ezaguna den zonalde hori, sorginkeri eta inkisizioari binkulaturiko zonalde horretan dago ubikatzen da historia. Saiatu gara zonalde horretako euskara atxikitzen filmari, ez? Aurreko filmetan bezala, pelikulari sinesgarritasun handiago bat emateko, testura historiko bat emateko, baina egia da saiatu garela pixkatare eta ulergarriagoa egiten. Za igual, bai errementarin, bai iratin, saiatu ginen pixkat kriptikoagoak izaten, legendarioagoak, eta kasu honetan saiatu gara pixkat igual erratzago egiten. Eta gero pelia dago, bai esaldi, sorginkeri, birau, ezberdinez beterik, ez? Hori guztiak Barandiaranek eta beste batzuk jasoak, eta euskara horretara moldatu dugu. Ditugun kapeloiek eta hori, nik pelikula honetan deskubritu dut baita ere, orain arte nengoen dena bezala, nahastuta, eta bendatzen nuen, garai batean, emakumeak ederrago sentitzeko edo egiten zituzten zehaziala, baino ez. Hemen jakin dut, jendea markatzeko zirela. Eskonduta zein dagoen, bigarren eskonduta, eskondu gabe, osea, beste historia bat dago, horretan egin interesatu zait gainera historia hori. Eta gizonezkoekin ere, bai, baino emakumeengan markajea garbi eta, hori. La música. Música. Bueno, pues aquí he vuelto a trabajar con Arantzazu Calleja y Maite Arroeta Jauregui, y aquí, lo que buscábamos era un poco, por un lado, un poco esa dialéctica entre la oscuridad y las luces que hay dentro de la oscuridad, ¿no? Por un lado, ese mundo mucho más sensorial, conceptual, lleno de susurros, ¿no? Por ejemplo, los susurros, la voz, el viento en la película es muy importante, porque Gaueko, por ejemplo, se le oye cuando dice Gaua, Gaueko en chat, no, porque cuando te adentras en su universo, el viento helado de repente se convierte en una voz y te está diciendo Gaua, Gaueko en chat, la noche para los de la noche, ¿no? Entonces, ese aspecto lo hemos intentado mantener en todos esos universos nocturnos, oscuros, conceptuales, llenos de sonidos. Y luego, por otro lado, accedemos a través de esa oscuridad a momentos donde los personajes se liberan, a escenas mucho más emotivas, ¿no? Y ahí hemos intentado ensalzar y elevar a través de melodías preciosas para mí momentos de belleza de la película, ¿no? Entonces jugábamos un poco con esa historia. Izugarri. Bai, ezin nuen imaginatu hain ederrak izango zirela. Ez nik saiatu naiz, ez dut esango zeintzuk diren, baina, adibidez Gaueko esan dut, Gauekok forma asko dauzka. Kasu honetan beti erronka handia da ipuinetan, euskal leyendetako ipuinak, ez daukateaz apenas figuratibismorik, ez dago apenas ilustraziorik, ez? Euki ditugu ilustratzaile oso potentak, adibidez Juan Luis Landa bezalako ilustratzaileak, ez? Azkenengo 80. hamarkadan egindako ilustrazio batzuk eta bar, ilustratzaileak eta liburuak badaude, baina joaten bazara iturrira, beti pertsonaia guztiak oso difusoak dira, beti oso aldakorrak dira, errepresentazio ugari dauzkate. Orduan hori lurreratzea hor dago pixkat erronka, ez? Ta nik beti egiten dut errespetu handiarekin, niretzako ikusiko denak izan behar du pertsonaia hori potentziatu guztiz, eta hori da saiatu naizena, ez? Eta gero adibidez, badago, Akelarrearen iruditeri hori, ez? Nola inkisizioak hartu zuen, gezur bat sortu zuen, hau
garaiko elite intelektualak sortutako gezur bat izan zen, inkisiorek zonalde batzuetan jasarpen egiteko, eta kontrolatzeko, eta bar. Eta ni pixkat saiatu nahi izan da, imagineria horren azpian, imaginatu, zerretan basatuko ziren inkisidorak. Hor dagoen vestigio pagano bat igual, ez? Zer da kerbeltza? Kerbeltza satanaz da. Osa, sorginak egiten zutena zen antropofagia, infantizidioa, eta deabruarekin txortan. Nik, argi dauden gezur hoiek, ez? Hoiek kendu, eta igual akerbeltzak daukan estrato fertilitatearen jainko astatu horretan saiatu naiz basatzen erabatean, ez? Eta orduan, eta alik eta ederren erakusten, gainera, ez? Fantasiarekin jolasten dugu, ni gauz asko nahazten ditut, baina ideia oso argi batekin. Eta, pelikulan dagoen mezuarekin, ez? Hain zuzen. Orduan, ni pelikula idazten duan enean marrastu ditut pila bat, eta horiek dira nik betidanik imaginatu ditudan irudiak eta izakiak. Gero, gidoia idazterakoan eta dena joaten da aldatzen eta forma hartzen du daukadan ideia hori jarraituz, eta ezin naiz egon pozago, ez? Benetan, ditugun teknikariak egin duten lana izan da itzugarria, Nacho efektu berezitan protesikoekin, David Eras Alive efektu digitalekin eta bar. Eta, niretzako oso irudi ikonikoak atera ditugu, eta espero jendeak bere egitea ere. Eta honekin konektatuz, hiru aktorentzat, ez da oso ohikoa Euskal Herrian efektu bereziekin lan egitea, nola eraman duzue lan hori? Sabi nahi baduzu zu hasi, ez? Egia esan esperientzi bat izan da, izugarria. Goratzen dut Madrida joan behar izan duela lehenengo aldiz, eta egite asko spoileatzen, edo ez? Nire gorputzeko atal batzuk bikoizteko, eta nire bizitzan lehen aldiz induten gauza bada. Gero ikustea zure atal batzuk, edo zu kondizio batzutan fantastiko batean ezintziana ikusi, pantailan nahiko potentia da. Hortaz gain, horratzean dagona lana, fantasia guzti horren atzian, haundia den arren oso politia izan da, baina buki ditu bere momentu gogorrake bai. Platoan eukin egun bat gogoratzen dut, eta esan nezake, zenbat lan da horren atzian, zenbat izerdi. Gero eukitugun, pelikula ikusita atea dugun etekina, oso pozik nago, espero dute ikusiz bazute, ikuste zutenean, berdina ikustea. Iñaki, zure eskarmentuarekin, hainbeste efektu berezirik ez? Ez, inoiz. Ez, ederra izan da, nik gauza asko, Paulek esplikatzen zituenean eta hori, eta txatzen hona nola egingo ote du. Berak esaten zuen bezala, Platoan, azkenengo egunak Platoan egin genitunak, benetan oso ederrak izan zian. Oso ederrak ikusteko ze lan zegoen. Kanpoan ere bai, lana erruz eginda pelikula honetan, ustietan egiten da, baina pelikula honetan. Eta gero emaitza ikusterakoan ze ederra galditu dan, ze efekto politiak dituen, baina realitatea jendea hor dago, figurante pila bat, dut artean, argiak, musika, enuen imaginatzen hain, ni unkitu nindun ikusi nuenean pelikula, movida horre guztiak. Ederra izan da. Areka. Niretzat oso divertidu izan da, eta oso eskertuta naho olako jolasleku bat planteatzatiken. Azkenien gukin deuna da jolastu, eta
Eta divertidu zen hasieratik, ez? Gidoia irakurtzene, honek hau dake bestik, hau danontzako zeon. Eta nire pertsonajiek bereziki baditu bere momentuek, desbelako ez ditugun truko hiedanak, baina atzetiken oso ederra izen da. Eta nik pertsonalki asko, jolasa da, etortze zaiten hitza, jolastu indeu, gaina zuke oso argizekin unez, zer, eta guk hori jaso indeu, gure egin deu, eta elkarlan hori zen da, así que, ez da askotan bizitzen olako, ez? Gure lanien olako esperientziek, orduan, opari handia izen da, bai. Ekoizleen txat, sufrimendu gehiago. Bueno, lehen aurreratu duten apur bat, ez? Egia da, derrigortzen gaitula, pelikula normal baten baino askoz ere lehenago jartzea lanean. Ni goratzen naiz, maiatza ingurua izango zala, hasi ginenean 8 bat hilabete, 9 hilabete lehenago rodatu baino, hasi ginen ja gauzatzen, ja Paulek, orain dela denbora asko, apur bat iradokitako irudi horiek, diseinu horiek, eta eske hori gabe gero ez da posible rodaja, gero postprodukzio prozesua ere izan da oso berezia, oso landua, gainera oso denbora gutxian egin dugu eta egia esan oso posio daude emaitzarekin, baina ez dago truko horik, bizitzako gauza askotan moduan da denbora askorekin hastea lanean, eta gero Paulek oso argi daukala gidoitik hasita, monstruetaraino, berak zer nahi duen. Gero zabaltzen da, diseinatzailetara eta lankietara, baina gero berak ez du inoiz galtzen zer nahi zuen, ez? Ikusi besterik ez da egin behar, zelan hitz egiten duen bere monstru ez lehen erantzuten, ez? Orduan, zentzu horretan gure aldetik da ahalik eta arinen hastea lanean, ulertzea benetan distira momentu horiek direla ere bai pelikula definitzen dutenak, zentzu baten, eta garrantzi hori ematea. Sí, antes comentar, la noche para las de la noche es gaua gaueko entzat. Es lo que dice Gaueko cuando alguien está en plena noche en medio del bosque, de repente el viento se convierte, las leyendas dicen que el viento de repente se empieza a entender algo. Y lo que te está diciendo es la noche es para los de la noche. El día para los del día, la noche para los de la noche. ¿Qué pasa? Que en euskera no tiene sexo. Gaua gaueko entzat es para los de la noche. Y como es una película donde tenemos hay una presencia eminentemente femenina, pues quisimos marcar la noche para las de la noche, en ese caso. Y luego me preguntabas, lo de sí, o sea, realmente es una película que, aunque hable de la represión que sufrieron ciertos colectivos en esa época, por motivos absolutamente políticos, hoy en día vamos viendo que realmente no eran motivos religiosos, para nada. De hecho, se quemaron también curas. O sea, justo era una época en la que la frontera, en este caso, por ejemplo, en lo que ya era España, la que habían conquistado el Reino de Navarra, lo que era la frontera entre el Reino de España y el Reino de Francia, ahí es donde más golpeó la Inquisición, desde Cataluña hasta el País Vasco. Y entonces, de repente, se firmó el Tratado de los Pirineos y ahí va. Ya no hay brujas. ¿Por qué? Luego van diciendo por ahí que hubo un inquisidor, que era Salazar, que fue como convenciendo a Felipe II que no había brujas. Lo dudo mucho. Es que simplemente querían luego tapar esa cicatriz. Hubo un pacto de silencio, pero de repente desaparecieron las brujas. Luego en el resto de Europa eran otros casos, donde el protestantismo, el calvinismo y demás, y hay muchas teorías también sobre el capitalismo, y bueno, ahí no voy a entrar. Pero la película sí que trata sobre una época donde hubo esa represión. Lo que pasa que yo hablo de toda esa imaginería de la oscuridad, del aquelarre, de esa mentira que se contó y demás, pero la hago desde el punto de vista actual. Y precisamente habla también de la represión que los inquisidores actuales ejercen sobre la población, ¿no? De alguna manera, con instrumentos de terror, con instrumentos de violencia. Ya puede ser contando mentiras también, como puede ser, está pasando, por ejemplo, en Gaza, que dicen que de repente un niño de 6 años es un terrorista y con esa excusa, con esa mentira, se lo cargan. Pues un poco lo mismo, ¿no? Se suponía que en los montes había hechiceros y brujas que le rendían culto a Satanás, a Lucifer, señores y señoras que vivían en el monte tranquilamente, seguramente gente de dinero, porque esos a los que querían quitarles todo y quitar la influencia que tenían esas personas,
pero al final son mentiras que se utilizan como estructuras de violencia y terror, ¿no? Y eso mismo también lo podemos encontrar también en las redes sociales, con gente que te dice cómo tienes que ser, cómo tienes que vivir tu sexualidad, que si las mujeres tienen que ser de esta manera o de otra manera, porque si no, todos estos machitos que aparecen ahí repugnantes. La gente que te dice que tienes que ser de esta manera, que si eres feo, que si no sé qué, que no vales, ¿no? Eso también son instrumentos de violencia y de terror, ¿no? Entonces, sí que es verdad que la película tiene esa naturaleza. Pues, desde mi punto de vista, yo cuento esta historia y creo que está claro, ¿no?, cuál es mi punto de vista. Gure aldetik esatea eta gehitzea, ja gure lehenengo prentsaurrekoan komentatu genuen, ¿no? Pero volver a recordar que para nosotros es un honor ver crecer a un cineasta, haberlo visto crecer desde espectador, cortometrajista, largometrajista, y con este salto me parece de calidad a todos los niveles que supone Gaua, así que eskerrik asko benetan, Pauli eta bere talde osoari, eskerrik asko gurekin egoteagatik.